Jai guztizetan, denbora guztizen, ametik gara joaten die, 40 minutu eurek azegoteko. Familize dire, presoan familize. Beste batzuk, ezin da betorri, danantzako, sendizentzako, barruen dausenantzako, da etorri ezin dabenantzako. Eurentzako! Apirilaren 27. Zelan joa zuo zuloa, amak argalei zauzela dinon arren badakit. Ondo zauzela, betikoa zarela, bai. Kilometroak gaingen duzen batean, eta zenbat gaulo egin bari. Izilunetak bide bakar tierran, ze honak ginen momentuaren zain, momentuaren zain. Da zelan aldatzen diren gauzak zelan, zure begizek preso dagoz orain janai. Heldu direnak jesarri dire eta maingurue ardo